Kaixo lagunok, iritsi da aurtengo lehenengo bost saioa, ikasturte horretako bigarrena. Ongi etorria izan dadila 2026 urtea, Euskararen argia piztuko den urtea. Horixe baiet, beti positibo gina. Guri dagokionez, programa honekin egingo diogu ekarpentxo bat gure hizkuntzari. Ez da bapare makala, sartu kareta! Aurreko saiotik gogoratuko zenuten moduan Txustirria katalaz mazangek ordezkatu zuen. Eta baita arrakasta handia izan ere. Atsegin handiz ikusi zintuztegon ikastolako sarreran igarkizunak asmatzeko ahaleginak egiten. Ea gaurkoak horrelako zer esana eta zer pentsatu ematen duten. Baina atalen ordena beti errespetatzen dugunez, lehenik musikazlai atala ikusiko dugu. Ikus ditzagun aurtengo lehenengo 4 abestiak. Kaixo, 2025 edo bestela esan da makrokontzertuen urtea agurtu genuen. Aurten jakina da Zetakek eta bere mitoaroak 3 beteko dituela lerroburu nagusiak. Zorionez, Hamarnaka taldek abestiak sortzen eta argitaratzen jarraituko dute gure belarrien gozamenerako. Dakizuenez, musikazlai atalean boladan dauden talde handiei ala txikiei egiten diagu tartea. Saiatzen gara taldeak ez errepikatzen. Jarraian dituzuen hauek ere oso entzunak dira, baina guzti programan agertu gabeak ziren. Ea gustuko dituzuen! Bat, etzekit taldearen hankapuntxetan kanta. Alaitz eta Maider, Maixa eta Ixiar, Amaia eta Kristina eta Gozategikoek prestatu diaguten erromeria bikaina. Bi, Neomak taldearen inork ez du berdin egiten negar abestia. Gaurko urbizunen enegarren arrebitxia aurkeztuko dizuegu jarraian. Abestiaren izena, Zilarra. Nogenen azken atelana, gozatu zazue kantu zar bat abestiarekin. Menetzauden arren, noiz arte, segi kantu zar hau kantatzen. Menetzauden arren, noiz arte, segi kantu zar hau kantatzen. Berriro helmuga kantsaz ere. Abesti bikainak, bai jauna. Dakizuenez, abesti guztiagoak gure Spotify zerrendan edukiko dituzu entzungai. Bai, baina abesti guztiak ez da gure zerrenda, ez da? Egia da, Jon, Palestinaren aurkako genozidioa salatzeko hainbat euskal talde eta haien abestiak atartik ateratzea erabaki dute. Adibidez, Naskerren Elizondo abestiak. Jakizue euskal artista hauen lana musikariak.eusen aterako direla. Gure aldetik besterik ez. Ondo izan lagunok. Eta segi euskal musikaz gozatzen. Agur! Zuk zein abestiren alde egingo duzu, Ane? Ez dizut esango. 4 abestiak oso gustuko ditut, baina nahietako batek nauka zehar harrapatuta. Uste dut badakidala zein den. Zein da? Ez ditut esango, Ez dakizulako. baina imaginatu dezaket. Tira, jarraian asmatzakien txanda izango da. Buruari eragiteko prest, aurrera!
Izenean dut burua, tatuatua dut azala, batzutan gizena eta beste batzutan argala. Pozal gara kadabrien euskal musika tresna, tambolina omendu lagunik onena. Egarle gatza duzu gatzontzian sartuta eta ekarkizunaren arraina hementxe bertan eskutatuta. Astean birritan, hilean behin, eta zuk igarle badakizu ze letra den? Wow! Ze zaiak, oraingoan 2 aste zetzi beharko ditugu guztiak asmatu ditzaten. Lehenengoan entzun da, ia zinezkoa da, baina kartelak sareran jartzen dituztenean lasai-lasai irakurtzen baditut, arrasto misteriotsu hauek argitzen joango nahi. Badakizue, zuen erantzunak kutxetan sar ditzakezuela. Eta etxekoak ere dantzan jarri, kopiatu igarkizunak papertxo batean eta ea gurasoek asmatzen dituzten. Ados ba, hau amaitzen ari da bainat, eta azken ere iritsi gara. Zuekin guztiokin, esketxa! Eta ben marazki bizidun gehiago bai hori Nobita. Nobita gisa joa. Orain ere izango du komeriaren bat. Bai, baina katu goren diotoriko zaio eta bere poltsikotik ateratako tresnen miragarriari esker, edozen estutasunetik libratzen lagunduko dio. Ja, kristona litzake, ezta? Kristona, xaguan beldurren katu bat etxan ukitzea. Ez, edozen larrialdiren aurrean horrelako trikimailuak dituen norbait ondoan izatea. Ea, kontatu zein iskarretan duzun oraina. Ez da iskarra arazoa da, lotxatzen hauen arazo bat. Ea, kontatu idazu. Bagelan, euskaren erabileragatik puntuak lortzen aritu garela, eta nik puztarre gutxi lortu ditut. Benetan, zu gaienetan euskara hitz egiten duzuta? Bai, lagunekin bai, baina irakasleak etxeko egoera galdetu digu, eta nik amatxok ezakiela euskaraz aitortu behar izan dut, beraz puntu gutxi lortu ditut. Ai, Nobita, uste dut zure arazoa konpontzeko trikimailua poltsikonetan dudala. Euskarazko egiten zerrenda. Zer montrera hori? Kuadernotxonekin batera hartu zazu arkatz bat eta eseri amatxoren ondoan. Bertan, ezagutzen dituen euskarazko egitz idatzi itzazu. Zure amabendaria da, ezta? Orain arte ez dituzke hitz asko ezagutuko, baina 11 ezagutuko ditu, bai. 11 bakarrik? 11 makina bat. Makina bat. 11 makina bat. Ugari asko pila esan nuen hotel. Gauero zabaldu ezazu kuadernotxo miragarri hau. Eta bertan, egunean zehar esandako hitzak markatu itzazu. Horrela, euskarazko hitzak esatera iritsi arte. Wow, eskerrik asko Doraemon. Haze puntu pila lortuko ditudan hurrengoan. Euskara metroa lertzea lortuko dut. Guk euskara! Zu zergatik ez? Esketx bikaina. Gora Doraemon, gora Nobita eta gora euskara jakinezaren egunerokan euskaraz hitz egiten saiatzen zareten guztiok. Esketxekin barra egiteaz gain ikasi ere izugarri egiten dugu. Ikusi dugun trikimailu hau, irakatsi iezaiezue ondo moldatzen ez diren lagun edo familiakoei. Mundu guztia gure leloa ikasi eta erabili arte, blaitu mingainak Eta guzti euskaraz, agur!